Idorreria kontsideratzen da, astean 3 bider baino gutxiagotan komunera joatea eta gainera goroski horrek izatea bolatxo txikiak eta lehorrak, hau da konsistentzia jakin bat eukitzea. Bristol eskalan bat zenbakiari buruz hitz egingo geben. Danadan, kontutan hartu behar duguna da, pertsona bakoitzak komunera joateko maiztasun bat eukiko dauela. Eta pertsona batzuentzat ohikoa izango da egunean 2-3 bider joatea eta beste batzuentzat 2 egunetik behin joatea. Orduan, baita konsideratu geke idorreria azkenean pertsona baten deposizio maiztasuna aldatzen denean, ez? Ze bai sentituko daue azkenean puztutasun sentsazio hori eta astuntasun sentsazio hori bebai. Orduan, kasu horri be hor sartuko zian. Eta askotan galdetzen dugu, eta zerk eragiten dau idorreria. Eta gehienetan lotzen dugu hori izaten dela zuntzetan aberatxastan elikadura plan bat aurrera eramatearekin. Eta egia da horrek bere garrantzia dakola, baina horretaz gain bestein bat kontutan hartu behar ditugu. Adibidez, hidratazioa oso garrantzitsua da. Zezuntza jateaz gain, garrantzitsua da hori hidratatu eta gure goroskiek volumena hartzea bebai. Azkenean pentsatu behar dugu bebai, gure esteko azken parte horretan, ur pila bat absorbatzen dela, eta nahiko lehor badoaz, gehiago lehortuko dira. Eta gorotz lehor batzuk ateratzea be, gehiago kostatu alda. Jaten dugun kopuruak be garrantzia handia dako, ze pertsona askok aldatzen dago euren elikadura patroi, azten askoz be gutxiago jaten, eta ondorioz komunera be gutxiagotan joaten. Baina, normala da, azkenean volumena gutxitu da, baina jandugun horretatik. Eta horrekin lotuta batzutan, murrizketak egitean, kentzen dira bebai gantzak, karbohidratoak, igual lagundu aldozkoena bebai, komunera joaten. Gero beste bat eta oso garrantzitsua da bai, eta oso evidentia emoten dagoen arren da, ohitura sortzea. Ze batzuetan, bizigaren gizarte honetan, bizi erritmo askar baten, batzuetan komunera joateko gogoa sartze xaku, eta ez gauz leku erosio baten, eta orduan ja pasatu da gogo hori. Orduan, ohitura hartzea be garrantzitsua da. Horretaz gain, baita ipatu behar dugu, komuneko posturak be asko lagundu aldauela. Ze askotan daukago ohitura hankak lurrean jartzeko, baina pixkatxo bat gorago igo eta flexionatzeak laguntzen dozku errezago ebakuatu alizaten. Bestalde bebai ezin juaztu estresak eta gure egoera emozionalak be lotura zuzen bat euki aldauela komunera joateko momentu horretan, eta kontutan hartu behar dugu hori ez badugu kudatzen, batzutan beste dana egin arren ez dugula lortuko behar dugun emaitz hori. Eta baita aipatzeak, gorputza mugitzeak, aktibo mantentzeak, kirola egiteak be erraztu egiten dauela gure esteetako mobilizazioa. Aipatu behar dugu, 2 zuntz mota aurketuko ditugula. Alde batetik daku zuntz disolbagarria eta beste batetik zuntz disolbazina. Zein da zuntz disolbagarriaren ezaugarria? Uretan hidratatzen denez, bere volumena handitzeko gaitasuna daukan zuntza dela. Batez be, azetasunakin eta zenbait nutrienten absortzioa atzeratzarekin lotzen da, eta aurkituko dugu batez be, fruta ezberdinetan, oloan, eta horrez gain lekaleetan be aurkituko dugu. Eta gero bestalde batetik daukagu zuntz disolba ezina. Izenak esaten dauen moduan, hau ez da uretan disolbatzen, eta naiz eta gila dan azetasunak ekin be pixkatxo bat lotzen dan, batez ere bere funtzioa dago gehiago lotuta ez mugikortasunakin. Eta hau aurkituko dugu gehiago frutetan bai, baina azaletan, frutu lehorretan eta hazietan. Eta lehen aipatutako gomendio guztien artean hitz egin dugu zuntzetan aberatza dan dieta bat aurrera eramateak lagunduko digula idorreriari aurre egiten. Baina zer da zuntzetan aberatsa dan dieta? Bada dieta bat zeinetan gehituko dugun gutxienez egunean 2 barazki razio, hau da, eguardietan zein gauetan gure platerretan protagonismoa emungo xauena. Bestalde batetik, saiatuko gara bebai egunean gutxienez 3 fruta sartzen, azkenean zuntzetan aberatzak dialako eta honek be asko lagunduko eskulako. Horretaz gain, lekaletan aberatsa dan elikadura patroi bat aurrera eramatea be interesgarria da, lekaleak zein beraien eratorriak gutxienez astean 3-4 bat bider sartuz gure elikaduran, zereal eta zereal integralak bebai gehitzea interesgarria izango da, eta bereziki osoak gehitzea da lagungarriena, azkenean kanpoko geruza horretan egongo da zuntza batez ere, eta horrek lagunduko dozku honi aurre egiten. Eta azkenik aipatzea bebai, frutu lehor zein hasiak oso lagungarriak izango diala egoera honeiri be aurre egiteko. Joseba, eta hauxe izan da gure gaurko honekineko gomendioa, eta badakizue, idorreriari aurre egiteko frutak eta barazkiak jan behar ditugu, eta horrekin lortuko dugu gure esteak egoki mugitzea. Gero arte!